Aukeratu bizitza, aukeratu lan bat, aukeratu karrera bat, aukeratu familia, aukeratu lagunak, aukeratu bikotea. Aukeratu telebista handi bat, garbigailua, microwin labea, azken generazioko mobil ultralaua, aplikazio gehien dituen tableta. Aukeratu igandeko futbol partida, eroskiko patata zorro zikinak jaten dituzun bitartean. Aukeratu Australiadun furgoneta bat. Aukeratu Spotifyeko musika. Aukeratu Goenkaleko zure aktore gogokoena. Aukeratu txirrindulari dopatuena tropela.noten. Aukeratu kalean agurtzen etzaituen zure lagun virtuala Facebooken. Aukeratu zure garuna tentelduko duen PlayStationeko jokua. Nik aukeratu dut ez aukeratzea. Beste zerbait aukeratzen dut. Zergatik? Ez dago arrazoirik. Nork behar ditu arrazoiak? Txosnak baditugu. Hau bukatu, Taxi bat hartuko du? Taxi bat, nik tripa kristoin da zuzkeat, nik ez dira gehiago, Baintza botaka bamiten. Zeukeat gogoik baina? Ketxi praka, sartu behatza eta ikusiko ezun nola ingo ezun botaka. Bai, zea, hola botaka ingo iat, txiliko nahi. Bueno, hola ez. Gero, haun sartzako behatza ordu ningo ez. Bai. Ze hostia, zuekin beti berdin ala? Oain zuek garbitu ez edana, bale?